Bueno, horrengo izlaria prest, Mikel Irizarlen ere mai honetatik jeitsi eta dira. Mikel palankez aritu gara eta Mikel Zubigintzaz arituko da, Zubigintzaren defentsaz, edo Zubigintzaren alde. Mikel Irizar ormaiztegikoa da, egun Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendari nagusia da, baina aurrez Mikel hilbide luzea dauka euskalgintzan. Bai arlo profesionalean kutxan aritutakoa da lanean, han euskararen aldeko aldarriak eta pausuak nabarmenak izan ditu, eta bereziki guk geu behintzat euskarazko tokiko hedabideekin lotuta erakutsi duen aldekotasuna edo agerpena dugu burutan. Horren adierazle da, 2013 arte Tokikomeko, euskarazko tokiko hedabideen elkarteko presidentea izan delako, eta baita euskaltzalen topagunekoa ere. Eta mugimendu horretan bultzatzaile eta kolaboratzaile izan dugu. Besterik ez, Mikel, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, nik oso esperientzia konkretu bat azalduko dizuet. Iruditzen zait esperientzia praktikautan dauden kasutan horietatik abiatzea ona dela. Esanguratxo horitu zait, hor irudikatzen ari ditzela nire hitzaldia, gaur erabiliko dituan diapositiba gehienak, orain dela 15 bat egun 3 diputazio PSek izan genuen lan saio baten erabili dituen, eta gaur arratsaldean erabiliko ditut Gipuzkoako Foru Aldundiaren euskararen foroan daukagun bilera baten. Hau da, ez da zubi sare edo dena delakoa, baina partekatze eta foro ezberdinetan ideiak partekatze horrek nik uste oso aberatsa dela. Gipuzkoan zertan ari garen, herri erakunde eta gizarte erakunde arteko zubigintzari dagokionez. Nik adinak permititzen didalako aurrekari historiko bat jarriko dut. Zubigintza ontarako, zubigintza zergatik behar den, zubigintza behar da amildegia o lubakia, tartean lubakia da honean, zubiak dira lubakiak gainditzeko. Eta euskararen gizarte erakunde eta herri erakundeen artean egon den eta oraindik ere erabat betegabe daukagun lubakiak nik hemen kokatzen dute Txibertan 2017an. Irudia errekuperatu nuen parrez aritu nintzen, beste memorian ezabatuta genuzkan alderdi karlista eta alako batzuk agertzen dirako, baina bueno, Txiberta labur esateko gazteen entzat, Txiberta izan zen alegin bat, diktadura frankismotik irteran transizioa zetorrela Espainian eta erakunde batzuk sortuko zirela eta aukera batzuk sortuko zirela, eta horren aurrean nola erantzun Euskal Herritik. Alegin bat egon zan, Telesforo Montzone bideratu zen, erdi-erdian daukazu hori irudian. Ia erantzun bateratu bat eman zitzeken, zetorren erronka horri. Egoera hortan, edo alde batera edo bestera, baina batera erantzun. Etzen posible izan, eta orduan sortu zen bi jarrera nagusi. Orduan nagusi ziren bi alderdiak, naiz eta hemen asko ikusten dira, baina ordurako bi jarrera historiko zirenak, eta gaur egun ere badirenak Euskal Herrian. Batek aukeratu zuen erakunde berrien aukera hori erabat baliatzea, eta hor esan dezan erakunde publikoen aldeko apustu entzuen, eta beste joderak esan zuen ez naiz fio erakunde horietaz, beraz gizarte dinamikan, gizarte movimentuan geldituko naiz. Claro, zer gertatzen da 40 urte geroago, hilabete batzuk Durangora mainguru batera ditu gintuen plateruenak, eta galdera zan, ia elkarlanik behar dan, onolako elkarlana behar dan, eta euskalgintzaren artean, da, bakoitzak, bando bakoitza edo lubakiaren alde bakoitza zeukania bere izen propia, erakundeak dira, erakunde publikoak, eta euskalgintza da, bakarrik lubakiaren beste aldekoa. Oraindik ere, kontzeptualizazio berak bastante adierazten du. Bueno, zorionez, Txiberta gainditzen hasi gara, baina ez da gaizki, ez da txarra gogoratzean nundi gatozen. Gipuzkoako Aldundian lankidetzan alegin berezi bat iten ari gara. Hain zuzen ere, nik 2015ko uztailean kargu hartzeko jaso nuenean, hain zuzen ere hortarako enkargua jaso nuen, zubigintzarako enkargua.
garbi esan zidaten, nahi dugu gizartean, sektorean dagoen norbait, gurekin kolaboratzeko preste egongo dena, nahi dugu zubigintzarekin, nahi dugu hori iteagainea irekitasunez eta ambizioz. Enkargo hori jaso nuen. Eta 2015 bertan, tokatu iztean, laizter, plan estrategikoa zuzendaritzako, 4 urteko plan estrategikoa berria egitea, eta horri hasi ginen, gizarte erakundeekin partaidetza lantzen, aparte, nire lehenengo 6 hilabetetan, nire despatxotik nolabaiteko maratoi bat egin duen, gizarte hurbiletik ezautzen dituen gizarte erakunde guztiekin, gizarte eragile guztiekin, ikuspegia partekatzeko eta aukerak identifikatzeko. Horren ondorioz, iritsi ginen 2016-ra, 2016an nik ez nuen aurrekontuan inungo aldaketarik egin. Pentsa, gobernu kolore aldaketa egondako gobernua zela, nik heredatu nuen aurrekontu bat, Bilduko gobernuak egindakoa, Zigor Etxeburuak burututakoa, eta adostu nuen gizarte eragileekin, ez ditzela modu arbitrarioan edo nire irizpideen arabera aldaketa egiten hasiko. Ez ditula aldaketak egingo, alik eta elkarren artean, identifikatzen genituen arte, aldaketen norabideak. Eta beraz, 2016 hasi ginen aldaketari gabe, eta hausnarketa partekaturako gonbidapena egin gizarte eragilei, eta proposatu denean, Aldundiko zuzendaritza partaidetza, herritarren partaidetza zuzendaritza gidatuta metodologiko gitabar, proposatu den partaidetza prozesu bat, galdera, nire ustez oso argi bat egin, zer egin behar dugu diferente, eraginkorrago izateko. Ziklo amaiera, apaltze, inpas, bidegurutze, mendik aurrera zer, horretanak adirazten du, halako puntu kritiko baten ote dagoen euskararen biziberritze prozesua. Pentsatu dezagun, zer egin behar dugun diferente, gauza igualak egitetik, emaitza asko zero hobeak etorriko ez direlako, zer egin behar dugu diferente, eraginkorrago izateko. Horrekin abiatu ginen, partaidetza prozesuan. Partaidetza prozesu hori emunek dinamizatu zuen eta jarretzen du dinamizatzen, eta nirten ziren palankak, ordurako ari ginen palanka zitze egiten, eta palanka betan kuadro hau, laburpen hau entzi guten, eta hemen konturatzen mazarete oso hitz interesgarria daude, elkarlana, teknologia, lidergoa, berrikuntza, hiriak, minimoak adostu, efizientzia, lehenen urratxetatik nabaritu zala prozesuak, eta Deniz Elortzamen dau, teknikoki gidatu zen ere bai, prozesua gidatu zen, eta lehenengo momentutik usten zen, bazegoela berrikuntzarako gogoa, kontzeptuetan ere bai, jarreretan ere bai. Eta oso adierazgarri izan zen dira, palankak identifikatzerakoan nun jartzen ziren azpimarra gutxienez. Hortatik, palanka batzuk atera ziren, baina atera ziren palankak oraindik ere, lausoak eta hain zuzen ere, sakontzea eskatzen dutenak eta sakontzen jarraituko dugu. Orain gara bigarren faseari ekiteko puntuan, baina sortu zen, putzu berri ditu denuen egitasmo bat. Hemen potzu, urpotzuak Kanadako lakuak dira, baina putzu berriren ideia irten zen. Irekitasunarena mugitu beharra, irten beharra gure esparru geto deitze igual gehiagi da, baina euskal gintzat, euskararen aldeko mugitzen garen esparrutan, dauzkagu gure zuzendaritza, gure kanalak, gure egitura, eta hor mugitzen gara beti, eta hortik oso gutxitan irtetzen gara, baina gure eragina periferiko egia da askotan. Eta garrantzitsua da, periferiatik erdigunerako bidai hortan, ambizioa rekuperatzea. Eta planteatu genuena zen, putzu berri egitasmoa, nundi datorren izena, Afrikan lehortea denean, euri gutxiten dulako, urputzuak lehortzen da, eta animaliak, gelditzen da, ur horren bila mugitzen dira. Eta azkenean bukatzen dutean, ur gutxiko putzu baten, eta momentu baten larritasunez, jirafak egarria gentzeko lepoa makortzen duenean, krokodiloa lepora salto egiten dio, eta euskal gintzan ere, halako kanibalismo kasu batzuk ere, hasi ziela, krisiaren momenturiko horrenean, iritsi ginela halako puntu batera.
Zein da soluzioa? Putzu berrien bilertetzea. Egoera hortatik irtetzeko putzu berrien bilertetzea. Eta pentsatzea nola ze estrategia kolaboratibo, kooperatibo garatu behar duen, putzu berrien bila iristeko, banaka igualdez gara iritsiko, elkarrekin probabilidade gehiago daukagu beste batzutara iristeko. Dorun, guazen putzu berrien bila. Hau, metaforatik irten da eta errealitatera itzulita zer da. Nere zuzendaritzak dauka 6 milioi, aurten 6 milioi pasautxoko aurrekontu bat. Hortik soldatak milioi bat enota, 5 milioi dauzka urtero. Eta aldundiak orotara gastatzen ditu 850. Bueno, egon gaitezke nere zuzendaritzako 5 milioi mueltan, hola eta bestela, eta hori egin beharreko lan bada, eta nun jarri dirutxak, eta marginalidadean mugitzen. Hau da, 800 milioi horiek zertan gastatzen diran da kontua. Eta hor, euskeratik ze erantzun eman daiteken. Putzu berriak daude. Eta putzu berri horietara iristea zen planteatu duen erronka egitasmoarekin. Nola gauzatu da hau? Nahi genuen aldundiaren aurrekontuetan muturra sartzeko aukera izatea, eta eskubide izatea. Eta eskubide hori izan zezan, bada Gipuzkoako Foru Aldundiak badu HPS Euskaren aholku batzordea duen bezala, edo Bizkaiko diputazioak ere baduen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundia du, Euskararen foroa ditzen den foro bat, diputatu nagusiak, 30 pertsona izendatzen ditu, aldundiari lagundu dezaioten, foro horrek dauka izaera juridikoa zean barruan. Ez da pertsona juridikoa, baina badu bere toki bat aldundiaren araudian. Putzu berri lantaldeari Euskaren foroak aurrikusten ditu bere lantalde batzuk sortzea, azpitalde batzuk izan dezagun lanketa konkretutarako, orduan, hain dezagun Euskararen foroak hautatu ditzala, eta hautaketa prozesu, hauteskunde prozesu bat egin duen, bozka eman zen, eta Euskaren foroak bere kideen artean 6 pertsona aukeratu zituen putzu berri lantaldeko kide izateko. Orduan, Euskararen foroaren lantalde bat izanek, putzu berri da aldundiarentzat bere araudian bermea daukan talde bat. Eta beraz, eskubidea daukana informazioa eskatzeko. Implikatu ginen laguntzaile bezala, gure zuzendaritzako teknikariak eta neroni, eta baita ere idazkaritza teknikoa. Idazkaritza teknikoa izaten da, erakundeetan, azkenean gauzak gauzatzen dituen gunea, ezta? Eta hauek horre egotea oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere, lan tekniko asko inbertzelako, aurrekontun gainean, eta bar. Dinamizazioa, hausnarketa prozesua emunek egin zuenez, emunekin adostu genuen, baita ere putzu berriren dinamizazioa bera egitea, eta kokatu genuen ekimen hau ardatzean. Bilera bat egin genuen, estrategia kudeak eta zuzendariak eta ni neronek, hautatutako, lau zuzendaritza hautatu zituen lantaldeak, eman genion zentraltasuna. Hau da, diputatu nagusiaren izenean, esan genien bisita jasoko zuten zuzendariei, esan genien hau zela aldundiaren proiektu estrategiko bat. Ez zala euskera zuzendaritzarena, baizik eta kokatzen zala, gero aipatukoet, aldundiaren gobernantza estilo berrian. Eta gobernantza elkarlanekoa landu nahi da, eta gobernantza horren barruan, hau zala esperimentu aurreatu bat, beraz, ez zela euskera kontu bat, zala aldundiaren ardatzeko kontu bat. Eta horrekin, lantaldeak izan du sarbide argia indartsua eta egokia aldundiaren barruan. Zeintzan planteamentua? Lehenengo, 800 milioiko poltsa handi hortan, lehenengo eskaner bat pasatu eta lehenengo lanketa izan zen, ia nun daitezen euskeratik zerbait erantzun bat emateko nun daitezken aukerak. Lehenengo eskaner baten, lau zuzendaritza identifikatu ziren, eta planteamenta zen orduan, lau zuzendaritza horiek bisitatzea. Baina lau zuzendaritza horiek bisitatzerako
zuzendaritza bakoitzaren aurrekontua ondo aztertu, ze deialdi egiten dituen, ze kontratu egiten dituen, zertan gastatzen duen daukan diru hori, eta hortikia, lehenengo hurbilketa bat, ze galdera planteatuko digun, ze aukera eduki dezakegun guk irizpide bat eztabaidatzeko, edo kontraproposamen bat egiteko, edo dena delakoa. Aurrekontua aztertu, zuzendaritza bizitatu, horietan aurrekontua aztertu, zuzendariarekin, irizpidea trukatu, solaskidetza eraiki, hau da, konfiantza giro bat sortu, batzutan emaitzak torri ezke azkar, beste azuztat, solaskidetza sendo bat eraiki. Eta lankidetza publiko sozialari oinarri bat jarri. Zergatik da posible hau eta nola defendatu daiteke, azken finean, zenbaitek, eman dezagun euskeratik kanpoko beste eragile batek esaten duela, eta hori zer da, hori preferentzia nabarmen ematea da zure lagunei, zer dala eta egin daiteke hori, zeren arabera. Erantzuna uste oso simplea dela. Euskararen biziberritzea denon ardura da. Erakunde publikoena, gizarte eragilena eta hiztunona. Erakunde publikoak hor daukagun konpromiso hortarako, konplizeak, bide lagunak, konplizitateak behar ditu gizartean, hain zuzen ere, konplizitate hortatik, konplizitate horri esker lortu dezakegulako, askoz ere eraginkorrago izatea. Orduan, baldima daude, kasu honetan gertatzen bezala, eta Euskal Herrian zorionez oraindik ere, munduan oro har baino, ugariago den gizarte ekimena dagoela, eta gizarte ekimen horre balima dauka gurekin helburu sozial partekatua, da, Euskararen biziberritzea balima da partekatzen dugun helburua, logikoa da elkar lanean jardutea. Eta ez, maila berean, helburu soilik merkantilak edo soilik komertziala dituzten beste eragile batzukin. Alde hortatik, iruditzen zait, erabat defendatzen dela, nola baiteko lobby lan hau, baina lobby lan adostutako. Lankidetza publiko sozialare oinarri bat jarriz. Eta, lan horren ondorioz, kontua da, euskeratik, identifikatzea euskeratik, ze kasutan eman daitezken erantzun bereziak, lehiakorrak, besteekin lehiatzeko moduko, irabazteko moduko erantzunak. Herrik oraintxe bukatu ditu lanak eta gaur arratsaldeko euskararen foroan egingo du bere deskargua. Lantaldekoak egingo dute. Hain zuzen ere, hautatu zituen foroan emango dute gai honen berri. 2017an lankidetza prozesu honek oroa egingo duna da. Alde batetik, partaidetza prozesuaren bigarren fase bat egingo dugu, otsailetik uda bitartean. Hor jarraituko dugu palankak identifikatzen, iez indako lanaren segida, ia zehazten dugun, ia sakontzen dugun, eta iristen garen gai konkretuagotara. Putzu berrik, gaur aurkeztuko dituen aukera hietan, horiek lantzeko zaikusiko dugu, identifikatu bada, funtzio publikoak prestakuntzan baditula premia batzuk, eta gurean UEU eta beste eragile batzuk pres balima daude, erantzun bereziak emateko, landuko ditugu baita ere, erantzun berezi horiek. Egingo dugu baita ere, nire zuzendaritzaren aurrekontua ebalua, putzu berri handien bila juteak ez du esan nahi, putzu txikiari muzin egin behar dionek, nik eramango ditut, diru laguntza izendunak eta bai deialdiak, eta nahi dut jakin iritzi horiei buruzko ebaluazioa. Esan dizadatela, lehenago beharko litzateke hau beste ura baino, edo gehiago da, urgentzia gehiago dauka esparrontan jarduteak, edo nolabait lagundu dizadala eztabaidarrak, gero erabakiak nik hartu beharko ditut, ez zuen ere nire dalako. Baina, nahi nuke nire aurrekontua ebaluatu eta hori ere aurtengo prozesuan ditea. Kontzertazioa, epatuko dizuet pixka bat uste sartu nula, ez, handik ez. Kontzertazioaz, gero epatuko dut, ez ditzen goratzen, bazeo nortzote zen. Kontzertazioaz azterketa ingo du baita ere aurten, eta putzu berri bi gauzatuko dugu, hau da, putzu berri nindugun lan horrek segida izan dezake perfectamente, eta aurten udazkenean berriz lantalde horre berak edo lantalde aldatzen balima da ere,
modu berean, beste zuzendaritza batzuk aztertu, bisitatu, solaskidetzan jardun, irizpideak trukatu, eta hortik identifikatu, beste zuzendaritzaretan ere aukera egin daitezken. Hori izango litzateke 2017ko lana, baina 2018an jarraitzeko borondatearekin. Hau da, ni printzipioza planteatu dut legealdi osorako. Eta eritzen zen legealdi osoan dinamika hau mantendu ezkero, emaitzak hasiko direla. Emaitza, eta nun iskribitzen dan, ze kontestutan iskribitzen, lehen aipatu dut. Hau oso adibide kurioso eritu zaidan, tratzen ditzela, gobernantza elkarlanekoa, hau da kontzeptu bat, baina oso indartsua agertzen ari dana. Sartu nuen Googleen euskeraz gobernantza elkarlanekoa irudi baten bila, eta eman zian oso osorik Gipuzkoako Aldundiak UEUn emandako ikastaro baten eman zian irudi guztiak, orduan euskeraz erraza zen, gobernantza elkarlanekoa, oso jende gutxi erabili duendik. Baina horrengo aproben zen, eta gaztelania zer? Orduan, Googleen sartu gobernantza kolaboratiba, eta ertzen zen, lehenengo pantailan ertzen zen dago. Eta nik hemen identifikatzen ditut, Xabier Barandiaran, erdian, Markel Olando aldamenean, beste argazki baten biak daude berago, bigarren hilaran, beste argazki baten da Xabier Barandiaran Mikel Diezekin, berago da Seba Zurutuza estrategia kudeaketako zuzendaria. Hau da, hispanofonia oso hartuta, 500 milioiko komunitate bat hartuta, Gipuzkoako Aldundiak asuntan, puntan da gai oso moderno bati dagokionez, gobernantza kolaboratiba. Bueno, oso puntan malima gabiltza gobernantza kolaboratiba gutxinez kontzeptua erabiltzen, baina aldi berean ari baren magarra experimentatzen, kasu konkretu bat, gobernantza elkarlanekoaren adibide konkretu bat ari baren magarra jorratzen, horrek esan nahi du, nolait, ondo ari garela, ondo kokatu daitezkela, ondo kokatu dezakegula gaia, eta oso babes kontzeptual eta teoriko importante auki dezakegula euskerari asko komeni zailako berrikuntzarekin eta joera berriekin lotzea. Eta bukatzeko aipamentxo bat, zehar uste dut, efectivamente, hau abiatu besteik ez da, baina izango litzatekeia urrats bat aurre dago jutea sektore konkretu baten. Kontzertazioaren ideia da, gure lan dinamika horrek nola eduki dezaken asientu juridiko eta nola irabazi dezaken berme juridikoa eta egonkortasuna. Diru laguntzan sistema beti egonda Europatik edo Madridetik susmopean. Lehen esan dut, gizarte ekimen gehiago daukagu zorionez, beste lurralde gehien da baino, eta orduan beste horiei susmagarri tentzaie, zergatik diru publika ematen zaion, pribatua den ekimen bati nola ematen zaion da zergatik ematen zaion. Orduan, hemen badago ideia bat hezkuntzati datorren hezkuntzan adibide hartuta, hezkuntzan badago sektore publiko bat, sektore pribatu bat eta sektore kontzertatu bat. Sektore kontzertazioa ze esan nahi du kasu hortan, adosten dela kurrikulum bat edo definitzen dela, finkatzen dela gizarte ekimeneko ikastoleen kasuan zer bat, funtzio soziala eta funtzio sozial hori dagokion kurrikulum bat definitzen da, zer egiten duzu gizartearen mesederako eta duzu kurrikulum hau irakatsi. Gero dauzkatzu zure askatasun esparruak, baina hemen hau dago tasatuta, parametrizatuta. Hor, adosten balima da, zure funtzio soziala zertan datzan, zilegi da, urtero, zuri, diru publikotik, ematea, horri dagokion ordaina. Eta ez dezu, aldiro, deialdi, eskakizut, beste ez dakizeriten, sekulako denbora galtzen orain arteko praktikatan. Hemen, kezka hau, aspalditi dator, HPS-ek entzun, edabideen kasuan entzun, urtean nitzeko deialdeak, pixka lana ebitatze aldera, baina berme juridikotan eta egonkortasun finantzietan irabazteko, bota genuen kontzertazioaren ideia hau, konkretuki ekimenek nolabait erronkari heldu zion, eta abiatu dugu, jondan astean bi aste, abiatu dugu ikerketa gune bat EHU-rekin, EHU-ko ikertegi juridikarekin, Iñaki Lasagabazterrek gidatzen den ikertegiarekin ekimen eta diputazioaren artean,
Bueno, ikuste ezagun, zer izan daiteken kontzertazioa zeukera ematen ditun, eta horrek zenbaitera nion dezaken, oraindik ere, nolaiteko, perspektiban jarri egiten ari garen zubigintza lan hori. Hori izan gutxu gara, nik esateko neukena. Eskerrik asko, Mikel. Eta atsedenerako tartea hartuko dugu laizter, baina ez aurretik galderetako tartea zabaldu barik. Kafean ere izango da tartea, baina orain baten batek zeozer galdetu gura badu. Oskar. Bai, kuriosidadea da. Zeintzu zuzendaritzaren aurrekontuak aztertzearen etxe dituzue? Ba, ia gogoratzen ditudan, bestela Elena lagundu ez, Elena Putzugerri taldeko kide da, hautaketa prozesuan, Topaguneko presidentea 6 hautatutako bat izan zen. Izan dira, bat izan da funtzio publikoa, berezik interesatu da trebakuntza, prestakuntzari buruz. Beste bat izan zen gizarte politikak, eta gizarte politikatan programa berezi bat migratzaileen inklusio eta barretan da hor hizkuntzak jokatu dezaken, euskerak jokatu dezaken rola. Eta beste biak izan dira sustapen ekonomikoak. Sustapen ekonomiko zuzendaritza bat eta berrikuntza ekonomikoa edo bestea. Laurak bizitatu dira, laurekin hitz egin da, eta bueno, bain da, gaur nolait Euskararen Foruan plazaratu dituzte hor identifikatutako aukerak, eta horren gainean ikusiko da ia ze jarraipen daukat. Bueno, egunon, nik uste dut galdera bat badaukagula egiteko geure buruari, eta baina aipatu zu Txibertatik gatozela, nori onartzen diogu gu gaur egun Euskararen biziberritzearen aitzindaritza, lidergoa, itaurren, itailen egiteko lan hori. Norena da, esaterako, aipatu zu Gipuzkoako kasua. Gipuzkoan, zure ustez, lidergotza hori Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokio? Egin dugu hori, gobernantza kolaboratiboa, ez dut ezagutzen termino, ondo, baina guk esaterako kulturgintzan, badaramatzagu urte pila bat, esaten kulturgintzaren ekosistema osoa hartu behar dela aintzat, eta erakunde publikoak, herritar erakundea diren heinean, hor ere uste terminologian egin behar dugula berrikuntza bat, dira beste eragile bat. Eta oraindik ez dugu eztabaidatu, ez dugu adostu nork eduki behar duen gidaritza hori. Gero, gobernantza kolaboratiboa zer da? Herri erakundeak edo euskalgintza esaten diogu horri, ez? Uste dut euskalgintza erakunde publikoak ere badirela, baina orain arte euskalgintza deitzen diogun horrek, kasu honetan Euskara Elkartek, zenbateko erabakitzeko ahalmena dute. Zenbat erabakitzeko eskumena dute. Beraien boterea, irizmena norainokoa da. Iruditzen zait gaur esaterako Kikek eta Ikerrek egin duten Euskara Elkarten erronken zerrendatze horretan, hori egin duten bezala, alderdi politikoek, esenez erakunde publikoek, alderdi politikoek ere egin beharko lukete. Antzeko zeo zer. Bueno, hori bat. Eta gero, zubigintza, esan nahi dut, zubigintza, uste dut, gu eskarela iristen gaur egun erdaldunen gana iristen diren alderdi politikoak esaterako guk erabiltzen dugunaren kontrako mezu erabiltzen dutelako. Orduan, iruditzen zait, sekulako sama jartzen diogula eta lana jartzen diogula gure buruari. Euskara erakargarri egin behar dugu, erdalduna dena zubigintzan aritu behar dugu guk,
Esaterako, erakunde publikoetan gurekin lanean ari diren alderdi politikoetako buruek justu kontrako mezu zabaltzen dutenean. Galdera asko dira, baina esan dut. Ikusten dut, euskaltzaleak ikusten ditut, edo ikusten dut ari garela etengabe gu horrelako desioak egiten elkarteetatik, herri erakundeetatik, baina alderdi politikoetakoak ez direla horretan ari. Eta iruditzen zait, beraiek uste dutela lidertza eurena dela. Eta nik hori zalantzan daukat. Zalantza handia daukat. Bueno, ja, esan dago guztiatik gauza batzu gintzat erantzuten den. Gidaritza, lidergoa, herri erakunde gara mamaruten gizarte erakundeak, nik uste ez dala, ni betzat ez du termino horietan planteatzen. Iruditzen zait, lortu behar dena da funtzio, definizio garbi bat, adostutakoa, eta hori bakoitza bere funtzioa ditu. Legeak egin, herri erakunde egin barrituzte. Edo baliabideak kudeatu, baliabideen erabakiak formalki hartu, hori erakunde publiko egin barrute, derrigorrez. Baina, funtzio banaketa logiko baten, endaiteketa da, bueno, adibidez gu iritzen ari garena. Zu publikatuko duzu deialdia, baina deialdi horren irizpideak adostu balima ditugu, bueno, deialdi hori nola daiteko bi hona da, funtzioa izan daiteke adostea eta gero formalidadea emango dio erakunde publikoak zeak eskatzen duenaren aritik. Orduan, nik ez dut lidergo edo gidaritza edo zeinen gainetik, ardurak, bakoitza dauzka ardura formala dauzkanak, baina iruditzen zait lankidetza esparru handi bat daula, baldin eta funtzioak ondo identifikatzen baldin badira eta funtzioak adosten badira. Gobernantza kolaboratiboa bada termino bat administrazioi daukina. Gobernantza lotzen da gobernuarekin, eta gobernuei dagokie. Horrek ez du esan nahi, gobernantza kolaboratiboa danik gizartearen antolamendurako zer. Bada aukera bat guretzat, hain zuzen ere, interesatzen zaigun aukera bat asko, hain zuzen ere, erakunde publikoak animatzeko lankidetzara, zubigintzara eta kolaborazio estu batera. Gobernantzari buruz eta parte hartzeari buruz badaude bi eredu, nik uste diferente xamarrak. Batzutan, egin izan du da eta hori ez da kolorearen arabera baita, ez koloreko gobernuak egin izan dute. Aurrekontutik zati bat bereiztu, eta zati hori jarri hainbat proiektutan, eta jendeari bozketa bidez eman aukera zuk erabakiko duzu, gai proiektu hau edo bestea egiten den. Baina izaten da beti, zati txiki bat, porcentaje txiki bat aurrekontuarena. Eta erabakimena da, parke honetan modu batera edo bestera ingo dan, edo halako lehentasuna emango zaio noni edo besteari. Nik gehiago balore handiago etorkizunari begira, balio handiago ematen diot beste mota honi da. Aztertu ditzagun administrazio lanaren tripak, eta horren gainean eztabaidatu dezagun solaskidetza potente bat, eta gero emaitzen arabera, gero etorri dira, horrek kutsatu dezala aldan gehiena, aurrekontu totala. Orduan, nik hortik zatuko nuke. Beste, uste tokatzen zaila azken gai bat, bestela zue tokatzen zazue gehiago, aipatu ditu beste gauza batzuk, baina akordio politikoa edo alderdien arteko harremanak. Uste hor badagoela baita ere, lan bat inbeharra, eta hori, ez da bada beste zubi bat inbeharrekoa, alderdi gehiago inkorporatzeko, momentu honetan oraindik ere euskaltzaletasuna eta abertzaletasun politikoa lotu egi daude, identifikatu egi daude, eta euskaltzaletasunak irabazi behar ditu beste esparru batzuk, seguru asko diskursoak eta jarreretan eragin beharreko diskurso emate dituzten aukerak horti dihoaz, diskurso batzutan aurkitzea aurkitu dezatela erosotasun hobea, orain arte imposizioarena, eta nik garbi esan duzu, eta nahi bat duzu,
Gipuzkoara etorri eta alderdi sozialistak erabili zuen kanpainan inposizioaren diskursoa, izan ditu bere historiako txarrenak, emaitzari txarrenak, bueno, ni egiten ari naizena, belarrira, eta esan dezakegu noait, gutxi gaudelako, esan belarrira, esan, bueno, lotu bi gauzak. Zure emaitzari txarrenak izan dituzu, diskurso batekin jarrera bat azaldu duzu. Eta, bueno, orduan, artxibatu zazu ja behingoz diskurso zar hori, ze oso diskurso zarkitua da, eta bazen, hizkuntza berdintasunaren gaiak alderdi progresista bati, bere burua eraldatzailetza daukan alderdi bati ematen dizken aukeretaz ikustea. Berdintasuna izan da beti alderdi sozialisten plantamentoa. Eta neurri berdintzaletasuna izan da alderdi, bazen hortik abiatuta, bazen topatzera zuretzat erosoago izan da diskursa. Ulermenarena, ulermen universala, hori badago, badaude zona batzuk, orduan, lan hori, nik uste hori ere badoala ziklo aldaketa, paradigma aldaketa eta diskurso aldaketan plantamentoarekin. Gero esan ditunak gizartea eta euskaltzara okartzen duen zamagirik eta horri gandien ez nahi xatu ez gehiago zeukan zer ikusia zuekin. Maiteke... Beste galderarik bada orain tarte labur bat, eta bestela atxeen aldia uste baino laburragoa izango da, baina egingo dugu, izango da eztabaidarako tarte, bai, beste galdera bat. Bai, nik berroaingo dut, neure roletik edo neuke profesionalki garatzen dudan lekutik, ezta? Ni udal bateko euskara teknikarienaz, eta, bueno, arreta hundiz entzun dut, Mikel, zuk esan dozuzen berbak, pare bat kontzeptu oso interesgarri mahai gainean jarri dozuzelako, ezta? Zentralitatea eta zeharkakotasuna. Uste dut horretan teknikari modura batzuk horretan saiatzen garela, baina, bueno, ez dakit ze emaitza lortzen dugun. Gustatuko litzaidake jakitea ia zuek Gipuzkoako Foru Aldundian kontatu duzun eta garatzen ari zaren esperientzia hori udaletara zabaltzen ari zareten. Eta, bueno, alkarlanaz bebai asko entzuten ari gara gaur goizean, eta beste Foru Aldundi batzuekin alkarlan horren ideia daukazuen, ideia hauek partekatzen dituzuen, ze aukera ikusten dituzun, bueno, eredu honetan, beste toki batzuetan be zerbait aurreratzeko. Eskerrik asko. Gure joera hori nola trasladatzeko, udalekin programa bat daukagu, justu hautetxeetara eta zabaldu guna, teknikarien itxegen duen, baina, bueno, hor badaukagu ikerketa bat klusterarekin abiatu eta tokiko aktibazioari buruz, niretzat klabea da, erakunde, goragoko erakunde egin dezakeguna, aurretik tokiko aktibazioa espalima dago nolanduta, parakaidismoa ere bada, parakaidista izateko arriskoa baduka. Tokiko aktibazioa udal eta beste zenbaiten tokiko dinamikak sustatzeko, metodologia berezi bat egon daiteken, hori klusterarekin ikertzen ari gara. Eta sartu da esperimentazio fasean, aurten bi esperimentu ingo dira Arrasateko udalean eta Tolosaldean. Baina Arrasateko udalean abidez tokatu zego, momentu bat oso berezia, 30 urtez euskara teknikari izandakoa jubilatu da, eta alkateak kuestionatu indu, nolait gure musikak, o beste musika batzuk entzun da zegoelako, kuestionatu du, egin behar duen adan beste persona bat izendatu zerbitzu buru, beste 30 urterako, ala birplanteatu egin behar duen gaia. Eta neurri handian, ari da, bera hartzen, birformulazio horren ardura, eta seguruenik ikusiko dugu, ze esperimentazio honetan sartu da, Arrasaten urtebetez egingo di proba batzuk, nola jokatu, nola uztartu eragile diferente lana, baina aldi berean nola antolatu udaleko euskara zerbitzua, bere hortan antolatu behar balima da, edo, eta garbi xamar dauna da, alkatearen ardura izango dela gehiago orain arte baino. Ondorioz, nire zuzendaritza kabinetean kokatuta da, diputatu nagusiaren kabinetean kokatuta da. Hori,
Bildun gobernuak entzun aurreko legealdian, eta EAJ-PSren gobernuak mantendu du bere hortan. Hortik, eragina askoz ere handiagoa da. Hori bista-bistakoa da. Hori udaletara eramango baletz, eta alkateek guk esaten diegu. Udalekinen, hautetxien lehenengo bileran, diputatu nagusiak zeuden alkate garbi esan ziren. Aldundiko hizkuntza arduraduna ni naiz. Mikel da laguntzailea. Bueno, hori trasladatuko balitz alkateetara oso garrantzitsua litzateke. Hori izan lehenengo partea. Juntzaite... erakunde arteka, hori ointxe miren zurtituen da, baina lehenengo bileran izan dugun, lehenengo bilera zean Jaurlaritza, HPS eta Aldundiaren arteko bilera formala, diputatu nagusia eta kultura eta hizkuntza politika sailburu zen, asko insistitu ziguten akobaren garrantziaz, eta akoba sustatzeko garrantziaz, akobak azken hilabetetan oso ibilbide ondo egin du, eta inkluso kultura esparruan ere, sailburuak esan zuen kultura esparruan ere, akoba moduko zerbait antolatzeko premia ikusten dutela, da, nik uste garbi adierazten koordinazioa maksimoa izateko borondatea, eta gu alde hortatik oso pozik dinamika biekin. Arduraz paizue, hemendik aurreako